Eta hasikeran baserriko jenteak eta bizimodu biek mantendu ebasan, ez da? Baserriko jentea bere fabriketan beharren hasi izan, baserrikoa mantendute. Bai, klaro, eske andrak baserri bihar asko. Andrak jeben etxeko biharrak eta baserrigu eta danak. Finek, andrak. Da gizonak tailarrera. Eta gero tailarretik urten da aratzaldin saspire inguruneo, da txea jun, da etxeko biharrak, jebesan. Baina gero ja momentu beten, baserriko jentea bere etorri zan herriren bizten, edo ez, baserriek mantendu indire gehien bat? Baserriek mantendu indizien, bueno, semalaua bai, semalauak etortezin kalera. Baina eurek baserriko lehenko zarrak bertan gehatzen ziren. Batez bere horregaitzik, Andreak aurrera ataraten ebalako, ez da? Bai. Andreak bihar asko egin.